Juan Jose Uria 1951an jaio zen Hernanin. Gaztetatik euskara eta euskal kulturaren alde jardun du. Bertsolaritza munduan murgildu zen eta gai jartzaile eta epaile izan da. Bertsolaritza ekitaldiak antolatu ditu eta Hernaniko bertso eskola sortu zuen. Herriko alkate izan zen Ezker Abertzaleko alderdian. Gaur egun gure esku dago mugimenduko antolatzaile eta bultzatzailea da. Geroxeago altxor eder bat iritsi zen niregana, gure aitonak auzoan zuen giroa sortzeko fama. Gazte garaian txirritarekin lagun handia izana, ta berso zarra kantatzeko ze doaina eta afana, ume nintzela berso munduaz, goza arazi zidana. Ikasi zituen gure aitonak etzekien idazten, baino gizon pizkorra zen. Eta ikasi zituen txirritaren pasarteak eta bersoak dozenaka eta dozenaka. Eta orduan nik entzun eta ikasi nituen ikaragarri berso asko, pasarte asko, eta zalantzarik gabe nian berso zaletu nintzen. Aitor Menone jarri nau oroitzapenei begira, hain zuzen Amurizaren ekimenaren harira. Orduan esan genuen bideon bat ireki da, eta gero eskoletan eman genion segida. Txorikume haiek handik atera ziren herrira, eta egada hortan utzi digute beren diztira. Gaur baina geldialdi bat eginez etorri dira, herriko berso eskolen lehendabiziko kabira. Gogoan daukate, kasu honetan langile ikastolako gurasoak eta hainbat irakasleak, baino gehiago andereñoak, planteatu zidatela. Eta orduan gaina Amurizak, ni neronek deituta, gaina Amuriza laguna dut, betidanikoa. Esan genion ikastaro bat emango zuen bersolaritzari buruz Hernanin udaletxean bertan egin zen, eta 40 pertsonak edo parte hartu zuten. Irakasle eta gurasoei behin da berriz esan nien, baiezkoa erantzungo dizuet, baina etzazutela pentsa hemendi bersolaririk aterako danik. Mundu guztiak esatezun bersolaria ez da egiten, bersolaria jaio egiten da. Eta nik uste dut gakoa dela han berso eskola baino gehiago izan zela ua. Euskara lantzen dela, euskara bultzatzen dela, euskararen munduan sartzen zerala, eta berso zaletasuna ere sortzen duela. Gaurko bersolaritza oso ondo. Kontuan eduki behar da, aurreko 3 belaunaldietan, belaunaldi bakoitzean zeudela 4 bersolari onak. Gaur egun Euskal Herrian 25 bersolari oso ona daude. 6 hamarkada paseak Hernanin jaio nintzela, frankismoaren iluna bazter guztietan zela. Majo sufritu genuen haren eragin krudela, euskararentzat zigorra, euskaldunentzat kartzela. Euskara gaur egun ez da garai haietan bezala, baina pentsatzen dut askoz gorago behartzuela. Ta urteak pasarren ikusi izatzean dela, aitortuko dut borrokan nekatu egin naizela. Bonbarena udaletxea sartu berritan gertatu zen, baina handik 2-3 urtera atxiloketa bat ere izan duen. Atxiloketa masibo xamar bat izan zen, eta tartean alkatea ere bai, ni, eta 10 egun pasan dituen inkomunikatuta Madriden. Udaletxea joan ginen, gestioa ere itea, baita ere euskararen alde itera, Euskal Herriaren nortasuna zaintzea edo indartzea, baina gestioa ere bai, jendea behartzitun gauzak. Eta hortarako pizkorri bili behar dezu, eta ez dezu niri kosta intzi zaidan asko onartzen, Ni aurkeztu nintzen Ezker Abertzalearen izenean, orduan sigelak ziren herri batasuna edo. Gestioa ondo, ez naiz lotxatzen hori eta harrokeriri gabe, baina ondo gauza asko egin zian eta gaur egungo azpiegitura asko garrantzitsuenak gure 4 urte haietan egindakoa, tia. Beste partea, aurrena bonbarena esan dezu, atentadua. Fuerte izan zen, bai. Goiz batean,
iritsi nintzen 7:00 lanera, eta emaztea deitu zian. Eta esan zian, Juanjo, kotxea zer eukidezu, betiko lekuan? Bai, etorri zaitez, hemen oso gauza itxusia daude. Zer dago ba? Kableak, paketeren bat, kartutxoren bat ere ikusi dut, goitik leihotik ikusi zuen. Naiz atrebitu hurbiltzera ere, baina etorri zaitez. Eta joan nintzen. Eta bai, pakete bat zegoen. Pakete bat, eta hor nunbait gertatu zen. Jarri zuten paketea kotxearen azpin, nik arrankatzen nuenean lertzeko. Gauza da, nik arrankatu nueneako paketea lurrean zegoela. Gero polizia etorri zen, eta beren bozeramaileak esan zidan. Si revienta esto, vuela usted más alto que Carrero. Esan zidan. Si revienta esto, vuela usted más alto que Carrero. Eta nik gorrotorik ez dut sentitu nahi, nire barruan. Ni momentu enten ez diote gorrotorik inorri. Amorrua behar bada bai, baina gorrotorik ez. Aurkako atentatu hori, baina 4 urte horietan beste atentaduak izan ziren. Eta hildakoak izan ziren. Zapa hil zuten. Zapa zan garai bateko Los Incansables, txarangako sortzailea. Gero hil zituzten Luis Mari eta Portu ere, Zikuinagako festak zirela. Karkaban, Zapa hil zuten Karkaban Hernanin. Edo Balantxako aldapan Zikuinagatik zentozela Luis Mari eta Portu. Jaiki, jantzi, aurkeztu, gorpu bat, 2 gorpu, eta oso gogorra. 4 urte haietan zorionez etak ez zuen atentadurik egin Hernanin, eta esan daiteke gure herriari dagokionez indarkeria bakarra beste aldeak jarri zuela, ez? Garbi, zintzo horretatik kanpo ikusten dut, ez? Eta gaur egun neoliberalismoak agintzen du ekonomian, agintzen du politikan, agintzen du justizian, agintzen du komunikabideetan, eta sekulako bombardeoa dago. Eta gaurko gazteak guk izan genuen, baina askoz ere zailago daukazue, bidea finkatzen eta bide hori egiten, eta ez dut esango etxita nagoenik, baina iruditzen zait zailagoa izango dezutela guk egin genuen bide hori egitea. Hala iruditzen zait. Gure esku dagoen sartu naiz, herritar mugimendu zabala, jatorra, demokratikoa eta helburu ados bat natorren helburuekin sortu zen. 2 erronka handi daude nazional mailan, bada gizakatea eta bestia da herritarron ituna. Orduan, gizakatea erronka handia da, ez dakit iritsiko geran helburuetara. Ze idea da Donostitik abiatu eta Bilbora eta Gasteiza, dena lotzea. 1.000 pertsonatik gora uste dut behar dirala. Gero horrekin batera, herritarron ituna, azken finean hori ere da, herri guztietako, sektore guztietara iristea, bai, kirola dala, kultura dala, dena, irakaskuntza munduan dabiltzanak, denetara, langileak, emakumea, denetara. Eta orduan, hauei galdetuko zaie erabakitzeko eskubidea beren ikuspegitik edo beren sektoretik nola eta zertarako ikusten duten. Apaizak umetan maiz ikusten ninduan, baina gero ez sarri, askoren moduan. Izan ere honegin nahi bada munduan, premian nundagoen joan da lagunduan, ez soilik Elizaren 4 hormen barruan. Osea, kristautasunak, kaso hontan katolikoak, beharko luke
ebangelioaren mezua zabaltzeko eta praktikan jartzeko tresna, erakundea beharko luke. Baino ez da. Eliza sektore eskubikoekin eta lotua egondala beti eta jarraitzen du. Eta orduan nik uste dut evangelioak oso mezu interesgarria, nire ikuspegitik behintzat daukala, baina Eliza galdu du. Hori izan beharko luke, baina ez da. Elizak beharko luke egon pobreen aldeko borrokan, premian daudenen aldeko borrokan, emakumeen eskubideen aldeko borrokan, baina ez dago. Jentea kristaua ginen, ze mesetara joaten ginen, eta evangelioaren mezua ezagutzen genuen, baina orduakoia hasia ginen geure kezken ondorioz eta beste konpromisoak hartzen. Langileen borroka eta olako gauzetan. Eta nik garaiaietako sensazioa daukat, nire orduko hastapen edo printzipio etikoak eta borrokarako jarduerak ez ziala kontraesanean jartzen evangelioaren mezuarekin. Ez nik uste dut evangelioaren mezua maila batean iraultzailea ere izan daitekeela. Eta pentsatu borroka hortan buru-belarri sartuta eta ez nuen kontraesanik ikusten. Eliza ofizialaren eta jerarkiaren zea hori, harreman hori ez zait interesatzen. Elizak egin ditu meritu guztiak gure belaunaldikoak usteko eta oraingo gazteak ez erakartzeko. Orduan gaur egungo gazte batek zer ikusi dezake interesgarria Elizan? Gauza askorik ez.